Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu bi puntuen arteko distantzia. Baldin baditugu bi puntu, A puntua, I zazpi bat eta I azpi bat koordenatukoak, eta B puntua, I azpi bi eta I azpi bi koordenatukoak, bien arteko distantzia kalkulatzeko erabiltzen da horrelako formula bat. Ikusten dezutenez, da AB eta goian jartzen dugu txapel bat, berdin, errokarratu, bi puntuen isa parametroaren kenduraren berbidura, gehi, bi puntuen I parametroen kenduraren berbidura, bai? Formula hau oinarrituta dago Pitagorasen teoreman. Zergatik, hemen egiten baduzue triangelu angelu zuzen bat, bai? Betetzen da triangelu angelu zuzen horretan distantzia izango dela hipotenusa, bai? Horregatik egiten da ikusten dezutenez kateto baten isa bi ken isa bat, berbi, eta beste kaketetoaren ibi ken I bat. Berbi, bai? Horregatik, Pitagorasen teoreman oinarrituta dago formula hau. Bueno, hemen ikusiko dugu adibide bat. Baldin badaukagu puntu bat dela minus bi A puntua eta beste puntua baldin bada bat sei, kalkulatuko dugu bi puntuen arteko distantzia. Aplikatzen dugu formula, isa bi ken isa bat, bai? Ordena berdin du hemendik hastea edo hemendik ara. Kasu honetan, honi deitzen dugu isa bi eta honi isa bat, bai? Orduan, isa bi da bat, ken izazpi bat dela minus bi. Nola da minus isa bat, bihurtzen da plus bi. Berbi, gehi, ibi, I azpi bi da sei, ken I azpi bat. I azpi bat dela bi. Minus bi, berbi. Beraz, hemen aterako genuke, distantzia, bat gehi bi da iru, iru berbi, gehi, sei ken bi da lau, lau berbi. Bai? Orduan, geratzen zaigu, iru berbi da bederatzi, eta gehi amasei. Erro hogeita bost. Behatzi gehi amasei delako hogeita bost. Beraz, erro hogeita bost da bost. Bost unitate, bai? Hau da, A eta B puntuen arteko distantzia izango da bost kasu horretan, bale? Eta beti gogoratu distantziak positiboak direla, bale? Bueno, eta adibide honetan esaten digu, zein da, karen balioa, bi puntu hauen arteko distantzia bost izan dadin. Kasu horretan, aplikatuko genuke formula, bai? AB distantzia da bost, berdin, errokarratu, egingo dugu isa bi ken isa bat, hau da, K ken bat, hau da, K gehi bat, berbi, eta I azpi bi ken I azpi bat, hau da, bat ken lau. Gehi, bat ken lau. Bale? Orduan, bueno, hemen eskatuko genuke, bost da berdin, erro, hau garatzen dugu, binomio baten berredura, K berbi, gehi, bi aldiz lehenengoa bider bigarna, bi K bider bat, hau da, bi K, gehi, bat berbi dela bat, eta hemen bat ken lau da minus iru, berbi, bederatzi. Bai? Orduan hemen daukagu, bost berdin, erro, K berbi, gehi bi K, gehi amar. Bai? Erroa bestaldera pasatzen badegu, aborratuko dugu, lekua izateko, bestaldera pasatzen badegu K,
Gaituko dugu hemen, Orduan daukagu, erroa bestaldera, bost berbi, 25. Berdin, K berbi, gehi bi K, gehi bat. Bai, 25 bestaldera pasaz, 0 berdin, K berbi, gehi bi K, gehi bat, ken, 25. Beraz daukagu, 0 berdin, K berbi, gehi bi K, bat ken 25 minus 24. Orduan hemen da aplikatzea formula. K berdin minus B, minus B plus minus, erro, B berbi, hau da bi berbi da lau, ken lau aldiz, bider A, bider C. A da bat, bider bat, bider C dela minus 24. Zati bi bider A dela bat. Bai? Eta hemendik, K berdin minus bi plus minus, erro, lau, eta orain, lau bider 24 da 86. Eta minus bider minus plus. Zati bi bider bat dela bi. K berdin, bi plus minus. Lau gehi 86 da eun. Erro eun da 10. Zati bi. Beraz, ditugu bi K. Bi puntu izango genituzke, Orduan, bi gehi 10 da 12. Zati bi da 6. Uste dut? Bi bidera, bai, izango litzateke, barkatu, hemen da minus bi, barkatu, minus bi, funtu naiz. Minus bi gehi 10 da 8, zati bi lau. Eta beste izango litzateke, kaspi bi, minus bi, ken 10 da 6, barkatu, minus 12, minus 12 zati bi, minus 12 zati bi da minus 3. Hau izango litzateke karen bi balioak. Bai? Eta bi puntu aterako lirateke, bale? Hau da, bi puntuen arteko distantzia kalkulatzeko jakin behar dezutena.